Ganes, eskerrik asko, gonbidapena onartziarren. Atzaldeon. Akizu, hainbat saio ditugu, etorkizuneko erronka potoluen inguruan berba itxeko, eta nahi dugu, herrixetan ezagunak zarien pertsonak, gai honen inguruan berbetan jartzea, proposamena pixkat berezia da, ezta? Baina, pentsatu dugu, ondo ingo dozuela, eta jentia kontzientziatzeko aukera ona dala. Zuk, zer erronka ikusten dituzu gure artean olan potoluak edo? Gizarte mailan ikusten dut, nahiko transizio garai potente baten gazela. Transizioa gainera uste dut ez toiala onera, eta uste dut erronka moduan dela, ezin dugu berrikusi etorriko dan, baina pixkat horra gizartea eraldatzea horrek enkaja balizeteko. Aldaketa horrek aldan da onduen harrapa balizeteko. Geroz eta kompleju haua da dana, ez? Orduan, prest egotia importantia izango da. Gaixen bat ez dakit gure mapa mentalak edo nahiko zurrunak diala iruditze jat, eta uste din biogula alegin bat gauzak aldatzen hasteko eta etorkizuna eskuartean hartu da lizeteko. Sorpresaz harrapako gaitu, ez daki guzela etorriko dan, baina erramintak auki alizetia parian suertatzen jakuna harrapatzeko. Goz horrein bat kontu, ez da, klima larrialdia, inklusioa, energia, hainbat eta hainbat erronka, danak uztartuta, eta zuen militantzia esparru batetik bebasatoz, zer somatzen dozu inguruan komunitatean? Komunitatean ikustotena da, korronte oso ezberdina dabizela zabaltzen ontxe bertan, ikustot oso kaineroz, diskurso berrixak ailegatzen dabiz, eta guzi harkatzen dabitzen diskursoa bebai, asko daukula ikasteko, baina baita gure diskurso propio bat eraiki bidala ikusten dut. Eta hor uste dut pixkat galduta gabizela. Galduta edo, ez? Utopian sinisten dugu, utopiara bidian goiaz, baina ez dakit, askotan ideia hortan jartzen dugu indar dana, baina uste dut bidian inbiogula legina, bidiak eraikitzen dagoela utopia hori bera. Galduta gabizela esan duzu, telefonoz berba ingendunean esan zoztasun, erreferentziak garai batekuak galtzen gabiz eta pentsatzen dugu dana berrixa gu gabizela asmatzen, baina igual ez da holan, ez? Horrez anotzen pixkat, zubiak deitzen da saio hau, pixkat hortik, zubi bat igaro bide bat da, aurrera goiaz, baina uste dut aurrera begiratze hortan atzera begirakoa astu itxejakula. Esan nahi dut, dan asmatzen gabitzela uste dugu, baina gauzak errepikakorra dien, historia errepikatzen da. Eta astuan, atzean egon dan hori, ahaztu itzen dugu edo alde batera guztan dugu, eta uste dut asko dukugula ikasteko. Ni bentzan nire esperientzian pasau izan jat hori, gauza dana berrixa inbiar, dana aurrera, baina esatia, gero beste gauza altan ibilina zenean, oindala urte batzuk saltan ibilian jendeakin, da esatia, baina eske oindala 20-30 urte eztabaida berdinak ziren, arazo berdinak ziren, ez? Eta gu, gabitz, honekin askotan paretan kontra buru joka, baina eske ja mundie, ez? Eta igual transmisio hori amostu inda edo guztugu balorau, ez? Beste zubi bat eraiki behar da hor. Nik uste ariketatxua egiten gabitzela, baina uste dute Baiara hon nahiko berde dauela horretan. Baiara honetan nahiko burbuja hon bizi gare, bertako, komila askon artean. Sozioekonomikoki oso Baiara berezisa da, eta uste dugu munduan realitatea guria dala. Nahiko arriskutxoa iruditza jatenaz, gure herrixetan realitatea oso desberdina daz, ez da pixkat, bertako jendia euskaldunak eta hola, baina Baiara honetan bertzetako jende asko dau, askotan ahazten jakuna, gure realitatetik kanpo dauena, eta berez bizitza paraleloak euraten duguna, gure batera bizi gare. Eta hori ahaztu itxe jaku, eta hori askotan gure diskurso hortik eraikitzen dugu, eta bastante arriskutxoa iruditza jat horregatik, ez da gure diskursoa gure zentrutik itzen dugu, kontudan hartu barik inguratzen gaitxuen beste hori dana. Beste aspektu batzutan gubertza gare, baina Baiara uste dut oso zentrua dela aspektu askotan, eta ez garela konstiente inguratzen gaituen dananaz. Ertzetan dagozen ez gabiz berbetan, zeintzuk dira ertzetan dagozenak? Zeintzuk dira pertsona horiek kontuan hartzen ez diranak, ze perfil dakate gizarte honetan komunitatean? Gure Baiarako realitatea ikusita, izaleke jende etorkina, genero rol binariotan sartzen ez dan jendia, jende arrazializatua, aniztasun funtzionala daukona, igual potuan ikusten ez dugun jende hori.
oso argi esatearren eta oso modu garbixan. Jendia gure soziologiatik kanpo dauena eta ez duguna konpartitzen da, ez dakiguna ezer hori buruz. Nahiz eta izen gure bizilagunak, gure lankideak eta... Eta aurrera itxeko ezinbestekoa da ertzoiek kontuan hartzea. Bai, ez dago beste modurik. Azkenean bestela eraikitzen gabitzen edo jorratzen gabitzen bide hori da gure bidea. Eta bide horrek bihurgun asko dauko, kruza asko dauko, eta hori ez dugu kontuan hartzen, esango nuke gauza eskluiente bat iten gabitzela. Ez gabitzela barne biltzen, beste realitate asko, problematika asko, eta benetan mundua hobera aldatzea nahi bogu, hori ez dugu kontuan hartzen, ez doi inora. Oso gaizailan inguruan gabiz berbetan, oso konplexua da ulertzeko, eta ez dakit gure gain dagozen gaitasun horrek guk eragin geinken edo norbanako eragile bailara moduan eraldatu geinken modu hau, eitzeko modu hau, zentrotik eitzeko modu hau. Aldatu genke, baina ustot gure jarrerak aldatuta. Gure espazio segurutatik irten, gure konforteremutik irten, eta hortik ikasi, hortik xurgatu. Hori kostatzen jaku, azkenean zu modu batzudara, rol batzudara ohituta zaz, hortik irtetzen zarenean lekuzkan pot sentitzen zare, eta igual ez daukotzu erramentarik edo ez dakitzu zela jokatu, ez zela gauzak. Baina ustot hori inbidana, jende desberdinak egon, realitate desberdinak ezagutu, ertzetara jun, eta gu bizi zen empatiarik eta bat itxia, horrebe gure, ez dut esaten gure egin, baina behintzat ulertu eta aldala gure diskurso eta gure jarreretan, edo daiteko modutan, barne bildu. Zuk zeuk esan duzu gure saioan izena zubiak dala eta horrekin metafora ugari urten dira elkarrizketa hontan, eta guk beti itzen dugun galdera da. Zubi bat eraiki beharko bagendu, edo bat baino gehiago, ia ze mutur, ze ertz lotu beharko liraken. Azaldu dugu elkarrizketan zehar, baina ne borobiltzeko, zuk ze mutur lotuko zen itxuzke? Ez dakit muturra lotu, niko nagoena da, zubixan erdixan dagoen jende hori, ertzetara bialdi, bata zein bestera, eta ikusi beste realitate desberdinak, batipat, ertz bakoitzean dagoen jende hori erdirak errealizateko. Perspektiba aldaketa bat. Bai. Oso ondo manez, mila esker. Zuei.